Segi, segi. Oi, tesourinha, alemã. Beñat horietan, eta hori ametik minutu gutxi batzu barru, hasiko da, betik lasterrera. Hortxe da, Xabat Erlea Galanean. Jarraian, lasto altxatzea lagata, lasto botatzean sartuko gara, kirolaria beharratzuko dugu, Beñat Obieta, lau bider izan da, modalitatenetako lasto botatzeko, Bizkaiko txapelketako txapeldun, eta gaur erakustaldia egingo dau. Eta hasi, hortxe listoia, 3 metro eta 40 zentimetrotan jarrita, hasiko da. 12 eta 13 kilo artean. Dauka fardoak, 3 metro eta 40 zentimetroko langa pasata. Eta orain, 30 zentimetro gora, beraz 3 metro eta 70 zentimetrora. Pasatuko gara. 4 metro arte, 4 metrora
ailegatu arte, 4 metroko altuerara heltzen garenean 20 zentimetroka. 3 metro, 70 zentimetro pasata. 4 metrotik 5 metrora, heldu bitartien 20 zentimetroka, pasako gara. Beraz, 4 metroko gainditu da benez, 4 metro eta 20 zentimetrodan jarriko dugu. Langa, listoia, orain. Eta hieba, 4 metro eta 20 zentimetrotako langa hori pasatzerik eguitzen da ben. Beñat obietak. 4 metro eta 20 zentimetro. Beñatantzat. Hau be, pasada, 4 gaindituta. Igoko dugu, listoia. Eta 4 metro eta 60 zentimetrotara pasako gara. 4 orain. Lau metro eta 60 zentimetro be pasauta. Eta orain 4 metroak lagadok eta 5 metroetara pasagara. 5 metro orain. Eta hemendik aurrera 10 zentimetroka. Igoko da listoia. Venga, Beñat! Kale egin dau, 5 metrotan lehenengo biderrez kale. Hortxe da, Beñat, bigarren aleginaren bila 5 metroetako altueran eta bigarrenean gainditu dau, pasa dau. Eta lehen moduen beste 10 zentimetro ingo dugu gora. Listoiak 5 eta 10etik, orain 5 metro eta 20 zentimetrora pasako gara. Hortxe da, oin daugeti aldia. Iradutzeko eta oin hortxe dago. 5 metro eta 20 zentimetrotako markaren aurrien. Ie, altuera hori, 5 metro, 20 zentimetro. Zeurtile. Pasatzen da ben, pasada hau. Lehenengoan aurreko bietan kale egin dau lehenengoan, baina orain lehenengoan pasada hau. 5 eta 20koa eta beste 10 zentimetro. Egingo dugu orain, gora 5 metro eta 20 zentimetrotik 5 metro eta 30 zentimetrora. Hortxe da, 5 metro eta 30 zentimetro. Hortxe da eta pasada hau. 5 metro eta 30 zentimetro. Eta orain barriro beste 10 zentimetro gora. Egingo dau, listoiak egingo dau langak. Eta 5 metro eta 30 zentimetroetatik 5 metro eta 40 zentimetrora pasako gara. Gora jaso, gora ekarri. Eta badator Beñat. 5 metro eta 40 zentimetro dago marka. Gainditzera. Ea, pasatzen da ben, gainditzen da ben 5 metro eta 40 zentimetro dago marka. Venga Beñat, 5 metro eta 40 zentimetro. Lehenengoan kale. Beste bi aukera geratu jakoz. Pasatuko lizeteko. Eta hiela, bigarren saiakerien 5 metro eta 40 zentimetro dago marka, gainditzea lortzen da ben. Hortxe da. Bigarrenean be, kale bigarrenean ezin eta azkeneko geratuko jako. Hirugarren, saiakeri hirugarren aukeria geratuko jako. Ea ba, gainditzea lortzen da ben. 5 metro eta 40 zentimetro. Eta jauzin jako, ezin isen dau. 5.40ko marka gainditu eta beraz 5 eta 30ean geratu da. Beñat eta 5 metro eta 30 zentimetro. Lan benetan bikaina. Bigarren minutua, Xabat Erleaga lasto jartzen. Hortxe da, Xabat Erleaga lanean.
Bésala. Bésala. Venga, bésala. Venga, bésala. Venga, super. Bete da, minutua. Eta denbora zanboko altxaldia bebai. Denboraren barruan, 10 jasoaldi. Bueno, bixeta juko dutez, lasto garotzen, emeretzi jasoaldina bezena. Xabat Erleaga, mesedez, plazar dira Xabat. Eta lasto botatzen. Aritu gana, hau beharratzu horra, piratak errikibel taldekoa. Lasto botatzen, 5 metro eta 50 zentimetroko. Marki osotu da bena, Beñat Obieta. Hoitxo izan dira, Xabat Erleaga, lasto jasotzen. Eta Beñat Obieta, lasto botatzen. Aritu direnak.